Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.
eguneko dantzak bukatu dire eta hemen ditugu bi dantzari handi. Zuen izenak? Irati. Eta zuria? Izaro. Bueno, zenbat urte daramazue dantzan? 7-8 urte ustez. Eta zuk ere bai antzeko? Igual. Eta, bueno, nola izan da esperientzia aurtengoan? Pues, pollita dakit. Zuendako zer dire dantza hauek, berako dantza berexi hauek? Pues, dantzak ez dakit. Kuadrian iten duzuen zerbait urtero? Bai. Eta gustatzen zaizkizu hemengo dantzak edo nola? Bai. Eta egiten dituzu hemengo dantza bakarrik edo ere aurre eskua eta bertze dantza mota batzuk? Beran, pues, egun, gaur adibidez guk makil dantza milo bertzik egiten aurre eskuatola. Orduan egiten duzu taldetan banatu? Bai. Eta nor duzu dantza irakasle? Ainoa Retegi, zegoen hementxe guantxe. Eta berak ere dantzatzen du? Bai. Orduan zer dantzatzen duzu, txikitatik hasi eta zartzeraino? Bai. Eta, bueno, gustatzen zaizu dantzan aitzia edo nola? Bai. Orduan urte luze segituko duzu? Bai. Eta dantza irakasle izatera ailegatuko zaten noiz bait edo bauzu idea? Ez dakit, hortako biharra da pazientzia eta... Bueno, orduen denbora hartu eta ikusiko da aurrerago, ez dala? Bai. Bueno, eta bestak zer moduz joan dire, resaka badago pixkot? Ke ba? Ez, orduen zuek txintxuak zate o nola? Bai. Orduen zuek bestik ez da dantza bakarrik. Hori. Bueno, ederki, dantzan edo bestan, ederki pastu bestak eta egonen gara bai? Bai, eskerrik asko. Bale, gero arte. Aio. Eta hemen gaude dantzarien irakasle den Ainoa Retegirekin. Zer moduz Ainoa? Egunon, ongi. Aiz guztora dantzatu dugu ja, eta bain lasai, aitz ongi. Bueno, konta iguzu pixka, noiztik hasi zen ohitura hau hemen plazan makildantza itekoa? Egiarran ez nago agitzi baina uste dut, guain 50 bat urte intzirela berreskuratu berriz. Eta orduz geroztik dantzatzen da, baina lehenago ere dantzatu ziren. Orduan zu txikitatik bizitzen duzun dantza bada, ez? Bai, urtero egun honekin, metortzen gara plazara, eta hemen lehenago ikusten, eta guain parte hartzen dantzatzen, bai. Eta irakasle zara zenbat ikasle dituzu gutxi gora bera? Aurten 16kin egon du naiz, bai. Eta badago afizioa gazten artean edo nabari da urtez urte galtzen nahi dela dantzarako afizioa? Uste, urte talde berri bat sartzen da, 6 urtekin hasten dire, eta urtero sartzen di bere, ezakit, 15-20 dantzari berri tartean, eta hori mantentzen da, bai neska, bai mutila, denetik, bai. Orduan alde hortatik kantera badago konten zaudetez. Bai, konten gaude, bai. Egiarran bai. Mutilak beti ere gutxixego, baina, bueno, mantentzen dira eta konten, bai. Orduan mutilekin hor dago igual borroka hundiena? Bai, hombre, beti azkenean, ez dakit, gizartean edo beti neskak izan da, ez, gehiago ongi ikusia edo dantzarako eta mutila bertze gauz batzutarako. Baina, bueno, bai, egoten dire, bai, unik uste azkenean gustatzen zaiela ere bai, eta gutxigo baldin badire ere bai, gustora parte hartzutela. Bueno, giro bixi eman diozue plazai, azkenean bazagon ambiente aski polite, eta konta iguzu pixket nola funtzionatzen du antolamenduak dantzarekiko? Berako kasuan, bertzerri batzutan, badakit diferente dela, berako kasuan patroian eguneko dantzak, dantzataleak antolatzen ditu, eta orduan dantzatalekoa gara dantzate ditugunako. Bueno, iaute bat agudola hasten gara pixket antolatzen, horre dantzatu behar duen, horrek ez, eta bertzeri gabe, lehenago mutilek bakarrik egiten zuten, eta guain 3 urte hasi ginen neska dantzatzen, eta hori izan zen, pixket aldaketa. Eta hori bai goizean eta bai arratsalean, neska mutilak dantzari, nahi duena dantzatalean dago nahi duenak dantzatzen aldu. Eta polemika ekarri zu neskado mutiko dantzatze horrek? Ez, egiarran, dantzataleak antolatzen dugunez, gure artean denak ados ginen. Eta, erabaki genuen ateriko ginela plazara dantzatzera, eta, pixka beldurrakin, ikusita bertzerri batzutan nola joan diren gauzak, baina hemen orokorrean ongi. Beti bada jendia gutxiko gustatu zaren zaiona, gehiago, baina orokorrean agitzongi joan da, bai. Urtez urte pila bai jende dantzatzen, pila bai jende ikusten, pila bai jende txalotzen, eta konten, aldaketakin, bai. Hori oso pozgarria da, eta onditze erten du herriaz ere bai. Zenbat dantza egiten duzu gaur goizan plazan? Zenbat dantza? Egiten da lehenabiziko bordon dantza, helduek egiteutela, helduen dantzataldekoak, eta gero makilantzak, aurrekin batera, bai. Eta gero arratsaldean egiten da aurrezkoa.
bai. Eta aurreskoan denek dantzatzen duzu ere bai? Luen taldekoak, bai, batzuk. Ez dena, denak ez gara kabitzen, baina bai, uste dut aurten 8 bikote direla, bai. Eta plazan dantzatuko? Hemen ere bai, atxaldeko 6-an, bai. Bueno, mil esker Ainhoa, plazera handia ditzena zuei dantzan ikustia eta zure informazioa lortzia eta ongi pasa bestak, bai? Bai, eskerrik asko, mila esker. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.